Udalatikan arnaz luze eman nahi izan diogu mende hurrena honi. Berez, mende hurrena otsailaren 3an ospatuko da. Uste dugu Peñorrota eta Mikel Elizegik ere asteasun nortasuna eta ezaugarriak oso ondo irudikatzen dituztela. Kulturalki ere homogeneizatzen ari den mundu honetan oso garrantzitsua iruditzen zaigu asteasunen moduko herriek bere izaera eta bere identitatea aldarrikatzea. Etorkizunei begira egindako ekimena ere izango da. Hau, horregatik egin dugu eskolarekin, gure herriko eskolak Peñorrota du izena hain justu ere, eta beraiekin landu da unidade didaktiko bat. Peñorrota eskolan haitzen ez, eskolak ematen. Oan dela hilabete batzuk etorri zitzaigun udala, eta proposamen ematen zigun, elkar lanian aitzeko, eta hain justu eskuartean daukagun hau egiteko. Gure eskolek badute gaur egun esan dezagun ezaugarri bat, igual itxasten ari zaiguna, olatutan eta boladatan igual asko mugitzen gea, halako esperientzia bat pedagogikoa han dagu hasten gea probatzen, oso probazalia gea, baina igual ez dugu frogatzen gauzik, ezta? Eta pixka bat hau ikusten dugu, hortik aparte dagoela, oso gauza zuzena da, oso gauza reala, oso egingarria, eta, daukagu oso sekuentziatuta, txikitatikan zaharrenak arte, eta iruditzen zaigu, asko, modu honian, aprobetxatuko dela eskolan, ezta? Eskola bakarra du, asteazuk, orduan asteazun bizidan, izan dezagun persona hila guztik eskola hortatikan pasatzen dira, orduan, herri hontako biztanle guztik, ez da itola esan laiken, izango dute Peñorrotaren berri, ezta? Eta Mikel Elizegina ere bai. Eta gero beste bat, lehen esan duten olatu asunto hortatikan, aparte, hone dauzkan eduki batzuk lantzen dianak eziketan beti, ezta? Hemen daude, guretzako daude natur zientziak lantzen dia Peñorrota eta Mikel aitzakiakin, giza zientziak, hizkuntza lantzen da, artea, sormena, orduan daukagu ziurtatuta gutxi gora bera, ez dela izango gauza bat boladakoa, baizik eta beti erabiliko dana, batez ere egin dagoelako oso praktiko, oso argi, intentzio oso egizale batekin, eta oso dosi jasangarrietan guretzako, bai? 2 urtekoek egin dute gauza hau, 4 urtekoek hau, 6 urtekoek hau, 8koek hau, eta hori, beraien eskodaratze zati hortan, errepikatuko da, denbora guztin. Asteazu zer dan, asteazu ditun nortasun ezaugarrik, Peñorrotak eta Mikel Elizegik transmititzen dizkiguten balioak hori dena ekitaldien bidez transmititzia da, helburua. Ekitaldiei dagokienez, astelehenean hasiko dira ekitaldik. Aitzakia esten duela mende hurrena, baina uste dugu oso egokia dela 3 izanik mende hurrenan eguna, Santa Eske bereziago bat itea. Alde hortatik normalian egiten danetik koplari modun etorriko dira Maialen Lujanbio, Oian Aiguaran eta Aitor Sarriegi, eta haiekin batea ibiliko dira, eta Aritz Mujika, asteazuarra, haiekin batea ibiliko dira asteazuko trikitilari, Juan Tapia irakasle dutenak, eta Usarrabi korua. Okerreztan hau bizpairu talde ingo dira, herriko alik eta baserri gehien kubritzeko. Peñorrota eskolakoak ere ingo dute beste auzo bat, eta esan ditzagun, aurtengo Santa Ageda bestedan, asteasun goizetikan gaubea koplak izango diala. Hurrengo ekitaldia martxoan 10ean izango da, emakume langilean egunan bueltan. Ane Labaka eta Beatriz Izabale daukaten proiektu bat radikala gara, akaso beste berriren bat edo hortxe omen daukate prest, baina ez gau sartzen esatea, baina bai behintzat feminismoan bueltan egindako obra bat izango da, eta martxoan 10ean egingo da, hemen gauden areto hontan. Apirilean, nolabait esateko segida emango diogu iazko saioai, Bernardo Atxagakin da Xabi Paiakin, bertxotan erabat zentratuta eta Gipuzkoako bertxozale elkarteakin elkarlanian, bakizu aurten egingo ala 4 urtetik beniten da Gipuzkoako txapelketa,
Eta zenbait kanporaketa saio egiten diala udaberrin, bertsolari asko daudelako, eta saio horietako okerreztan nago lehenengoa Asteasun ingo da. Maiatzaren 4. Maiatzan 17 Eñaut Agirre eta Imanol Kamiok Pello Errotan bertso sortekin eta Mikaelan bertso sortekin osatutako bertsojarren kontzertu bat emango dute. Beren deurrenari bukaera emateko, Gipuzkoako bertsozale elkartearekin elkarlanean hori ere, 2019ko txapelketan azken fasea hemen aurkeztuko dugu.